Sarian ziren 1995. Askotan komentatu dugu sarean zearen teknologiaren arloan emakumezkoak eta batez ere neska gazteak sartzeko eta animatzeko erreferenteak behar direla. Eta hildo horretan Puntu.eus fundazioak abian jarri du Gladys sarearen 5. edizioa. Puntu.eus fundazioak eta konkretuki baita ere EHUko informatika fakultateak egiten dituzten sariak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesarekin baita Emakunde, Danobat, Euskaltel Fundazioa, ITB eta EHUko berdintasun zuzendaritza lagunduta. Gladys sari honetan baloratzen da emakumezko baten lana arlo teknologikoan. 40 urte arteko urtera arteko emakumeak parte hartu ahal izango dute ingurune digitaleko edozein arlotan lana egiten ari dituztenak. 4.000 euroko ordainsaria jasoko du irabazleak eta izen ematea ja irekita dago emakume bat proposatzeko, bai bere burua proposatzeko, bai beste norbaitek lan hori proposatzeko gladysaria.eus webgunean izena emateko. Azken finean, pertsona bat, emakume bat zentroan jartzeko eta ikusteko erreferenteak daudela arlo teknologikoan, neska berriak eta emakume berriak hor ere sartzeko eta lan interesgarria egiteko. Sarean teknologiari buruz hitz egiten dugu, normalean berri teknologikoak komentatzen ditugu eta arlo horretarako gurekin daukagu Borja Arbosa. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Inigo. Arratsaldeon eta zorionak zure urtebetetzea izan dela aste honetan. Bai, eskerrik asko. Ze moduz, ez daki zenbat daramatzazun ja ze moduz hartu duzu urte berri. Bueno, kasu honetan ondo, oporrak datostelako, hau da, zuen kasua bada, ez dagoela jende guzti eta oporretan, baina, depende ze sektorean lan egiten duzuen, baina, zuen kasua bada eta oporrak disfrutatu ahal izan duzue, ondo. Eta bestela, agian esain ondo, egia da teknologia arloan oporrak hartu dutela. Baina zuri buruz galdetzen ari nintzen, zu zen moduz zaude, zure urte berriekin. Bai, ondo, berdin, eskerrik asko. Hau da... Aldaketari gabe, dena beti bez. Bai, agian adina pizka bat nabaritzen dut, ja, ez daukala inbeste indarra edo energia, batez ere nire alabarekin alderatuta. Ai, amigo, claro, es que txikitxo bat izatea hor familian... Hori da gimnasio continuo. Hombre, claro. Orduan, horrekorrean ondo movida. Bai. Egia da, komentatzen ari zenuna berri teknologikoetan eskasia daukagula. Hau da, gure kontua, Espainiako eta Europako kontua bada aste santua heltzen denean gauza asko geldotzen direla, baina ez pentsa estatu batuarrek ere bizkat geldotxoago doazte, baitare haiek ospatzen dutelako Pasko astea. Orduan, Spring Break dela beren kasuan, Spring Break kontzeptu bezala, horretan gaude
guztiok. Donald Trump ez, baina Donald Trumpi buruz ez du hitz egiten hemen. Donald Trump berriak emoten du egunero, agian ez teknologia arloan, edo bai edo ez, depende ze kontsekuentzia, ze ondorio... Albistegiak azken egunetan daude ez ikusteko, bene, oza, zan nahi dut, interesgarri daude arlo batzutan eta bar, baino lehenengo hori, bloketxoa beti Donald Trumpi buruz dena, nila negatuta nago, eta beste jende asko, eta egia da, arazoa ez da horrela parentesi txiki bezala, arazoa ez da hori, arazoa da burtsetan dauden histeriko panda horiek azkenean direla histeriko batzuk kompra bende kompra movida horrekin nire pentsio planari eragin diotela, oza nire pentsio plana pikutara joan da 110 azken 3 egunetan. Eta su puta madre. Eta hori hemen, imaginatu Amerikako estatu batuetan non pentsio planak denak pribatuak dira eta gainera kotizatzen dute, claro. Nirea da horrelako fondo bezala, baina haiena lotuta dago zuzenki boltan gertatzen dena. Eta Amerikako burtsak, hemen Europako burtsak bera jun badira pentsatzen baduzu, ez da hainbeste izan alderatzen badugu Amerikako burtsaren hostiazo garrantzitsua ikusten badugu. Gainera, arlo teknologikoan hainbat konpainia, adibidez Nvidia, hartu du, uste dut, dagoeneko urte honetan 125% jeitziera bere prezio, bere akzioen prezioa, eta ez da izan noski bakarra. Eta horretaz aparte, por cierto, alde batetik, Sony iragarri du azken egunetan PlayStation 5 prezioa egoko duela, egoera hau dela eta bestetik egin duten bandazori esanez, arantzelak jarriko ditugu Txinatik datozen produktu guztiei, hemengo produkzioa sustatzeko, baina hemengo produkzioa sustatzeko ekarri behar dituzu komponenteak baita ere Txinan egiten direnak. Hori izaleike arazo bat, baina horren... Zerotik produzituko dute? Zerotik uste dute ezin dutela produzitu orain, baina epe luzean, de hecho, Europar Batasunak horretan dagoz, industria programak sustatzen, berriz Europatik produzitzeko. Dute sustatu nahi dutela open sourceko proiektu bat, hori Mikelekin hitz egin beharko genuke. Software libreko proiektuak, azkenean berrindustrializazio batera goaz Europar Batasunan, Txinako dependentzia gutxiago eta estatu batuetako ez bakarrik hori, baita ere sateliten arloan kontatu genuen Starlink alde batero usteko baita ere proiektua zegoela eta guzti. Claro, arlo horretan arantzela jartzen badituzu Txinatik datorren guztira, komponente elektronikoak baita ere Txinatik badatozte, produzitu agian, mantatu dezakezu estatu batuetan, baina ala ere garestiago izango da. Trumpen ideia izan da horren ordez arantzelak kentzea produktu elektronikoei ja eginda. Hori esan du egun batean, egun bestean esan du ez, hori zurrumurruak dira, Txinako arantzelak izango dira produktu guztiei. Hori esan zuen bere presidente ordea 13an. Eta esan zuen gainera 14an azalpenak emango zituztela. 14an ze esan dute ezetz? Joder, me cago en su... Hori da, eske egun batean esaten du gauza bat, beste egunean esaten du beste bat, modako hitza gaur egun da protekzionismo, nola pasatuko genuke euskaraz, babesteko naia. Ni pasatu dut hiztegi batean eta agertzen da protekzionismo kasetarekin, hartuko dugu protekzionismo, ez badaukagu beste hitzik, babesteko naia, zure herrialde edo eremua eskualdea nahi duzuna, babesteko naia, eta kasu honetan ekonomia edo produzitzen duzun prezioaren
Bai, baina osea, ni ez nuke esango hitza hori dela. Babeslariak. Kontzeptu, ez, euskeraz zuzenean protekzionismo. Bai, baina bueno. Dena den, ez nuke esango modako hitza hori dela, baizik eta... Bueno, arancel, bai, baina... Arancel ez, €1 aldaketa. Osea, edozi momentutan, estatu batuetako politika aldaleike, gainera egun batetik bestera aplikatzeko, eta hemen guztio gaude ikuse bezala, esaten, bueno, pues oso ondo, baino ez. Eta beste parentesi bat egiten teknologiarekin erlazioa ez daukana, baino bai, azken finean badakigulako gauza asko mugitzen direla sare sozialetan mundu errealan baino lehenago. Uste dute estatu batuetan hartzen ari den horrelako postura gobernuaren hau da, gobernuak hartzen duen postura bere bozeramaileak behin baino gehiagotan esan du zergatik kazetariek zalantzan jartzen duten gobernuak egiten ari duena. Eta mezu hori zabaltzea bai prentzaurrekoetan, bai interneten Donald Trumpek esan duen bezala CBS telebistakateko 60 minutu programa bere kontra doala €1 eta bar, izan leike bere kontra joatea programa hori €1, izan leike, baina eske bere eskuidean daude. Horrelako programa nahi badut eta kateak onartzen badu, bere eskubidean daude, eta kazetari batek zalantzan jartzeko eskubida ez, beharra dauka. Bai. Baina emaidazu argudioak, ez bakarrik ume txiki bat balitz bezala, es que me tienen manía. Es que estás poniendo en cuestión lo que dice mi presidente. O sea, tipa horren kontraargudioa. Bai, tipa horren mesua, behin baino gehiagotan horrelakoa izan da. Esatea, es que ezin duzue zalantzan jarri presidenteak egiten duena. No leset. Hortan datza demokrazia. Hortan datza demokrazia, prentsa askea eta orokorrean prentsa aurreko batean egiten den dinamika. Osea, eta gainera, uste dut politikariek zerbaiteko beharra daukate azalpenak emateko. Begira nola den kontua, duela ja ez dakizen bat urte, Araben Counter bata ospatu zenean, uste dut hori izan zen... 2017... Ez, lehenago, 2014... 2014ko abenduan izan zen. Gogoratzen dut, zehazki. Bai, gogoratzen duzu zehazki, Bai. Apostua... Bai, ni une horretan nengoen... Bai, gogoratzen dut, klase bat saltatu nebala Araben Counter bateko prentzaurrekora joateko. Datua aurkitu duzu? Datua aurkituko dut. Datua aurkitu duzu, Borja, apostua egiten ari dugula. Bai, 2014, bai. Araben Counter bat 2014. Prentzaurreko horretan, gainera, Araben Counter ospatzen zen Euskararen egunaren egun berdin horietan, ni gogoratzen dut udaleko boseramaile bati galdetzea oie, azken finean ekitaldi hau normalean ez dauka euskara presentzia handirik beste formatuetan, agian Gipuzkoan kontra egiten zenean pizkat gehiago, pentsatu duzu hau aprobetxatzea, gainera abenduan egun hauetan egiten dela euskararen sustapena teknologiaren arloan zerbait aurrera eramateko, eta udaleko bozeramaileak esan zuen, eset, gauzas berdinak zirela. Bueno, pues oletu, niretzat esen erantzun oso nargarria izan, baina bueno, erantzuna izan zen. Osea, gauza haietarako ere kazetariak eta horrelako edabideetan
edukia egiten dugunok, bai kasetari izan, edo gure kasuan ez gara kasetariak, baina, bueno, prentza horreko batean galdera egiteko almera daukagu. Horretarako gaude, galdetzeko, eta azkenean kontatzen duguna, bai berrien formatuan, bai horrelako txarla entretenimendu formatuan, minimo, egia edo egiaren zerbaiteko izatea. Pentsatzen dut. Beitu, hitz asko aipatu ditugu Inigo, eta uste dugu ja parte hau bukatzea dagoela, zen azkenean da politika eta esen teknologia. Hitz asko aipatu ditugu da protekzionismo arancel, baina nire ustez hitz nagusia zuk esan duzu dela zalantza. Zalantza duda ziurgabetasuna, uste dut dela nagusi egun hauetan. Horretan gaude eta uste dut gainera ez dira, zalantza hori, ziurgabetasun hori sortzen eta sustatzen dutenek, uste dut pentsatzen dutela kontrakoa. Egiten dutenarekin ziurra eta base ona jartzen ari dutela beren herrialdeko ekonomiarako, baino uste dut ez dela bide zuzena. Baina bueno, hori estatu batuetako kontuak dira. Gure kontuetara bueltatu horrelako mix-match bat egingo dugu pizkat, hori, azken hilabetean, hobeto esan da, bogan egon diren kontuak komentatzeko, berri konkretuak komentatu baino, berri batzuk badauzkagu, baino berri askarretarako utziko ditugu oso txikiak direlako, baino nire pertsonalki interesatzen zait asko berriz, uste dut ja komentatu genula, baina berriz komentatuko dugu, La Ligak egiten ari duen horrelako epaitegin kruzada, azkenean haiek lortu dute erraminta bat, eta erraminta hori aprobetxatzen ari dute, baina bai egia da La Ligak pirateriaren kontra guda batean dagoela, eta errekurtso asko jartzen ari dituztela guda horretan, eta azken finean kontua da hori baita ere beste pertson eta enpresei afektatzen ari zaiela. Pizkat errepasatzeko, ze gertatzen ari da, otsailetik ona kontua izan da La Ligak lortu duela sententzia bat urrengo 3 denboraldietarako, hau da 2027 arte, 2027ko ekainera arte, ahaltzen duena bera zuzenean operagailuekin komunikatzea webgune batzuk blokeatzeko. Eta gero sartuko gara nola blokeatzen diren. Azken finean, La Ligak ikusten du webgune batean futbola pirata baimenik gabe edatzen ari dela, eta eskatzen dio operagailuei webgune hori blokeatzeko. Horretan, lehenengo kontua hori egin leike €1 edozin momentuan denbora realean. Hau da, ez du epaitegi batek berrikusi behar zein den webgune hori, eta lehenengo aurreko sententzietan beste mekanismo batzuk zeuden, eta bai berrikuspen hori gutxi gora bera egiten zen epe luzeagoa zegoelako, baino kasu honetan, La Ligak zuzenean operagailuekin, konkretuki Telefonika Digi, Vodafone, Orange eta MásMóvilekin komunikatzen da, esateko webgune hau blokeatu mesedez. Eta arazoa izaten ari da, bi operagailuek modu konkretu batean egiten ari dutela, eta besteek beste moduan. MásMóvil, Vodafone eta Orangeen kasuan egiten dutena da, webgune horretara eta konkretuki horretara, hau da IP eta elbide hori bat egiten dutenean webgune horretarako trafikoa blokeatzen ari dute, baino Telefonika, Movistar eta Digik egiten dutena da zerbitzari horretan, hau da IP elbide horretan dauden webgune guztiak blokeatzea, IP horretara doan trafiko guztia blokeatzea. Orduan, ze gertatzen ari da? Kasu
askotan esango nuke gehienetan, zerbitzari batean ez dago bakarrik webgune bat baino gehiago dago, eta zerbitzu batzuen kasuan CDN deitzen diren zerbitzu moten kasuan, webgune bat baino gehiago dago, edo zein motatakoa. Eta hori da arazoa Cloudflarekin. Cloudflare azkenean ematen ditun zerbitzuak dira, esango dut, trafikoa orekatzeko zerbitzuak, orduan azkenean webgune batera sartzerakoan hainbat zerbitzari daude webgune horren izenean erantzuten dituztenak, orduan, zerbitzari guzti horiek blokeatzen badira, Cloudflaren bezero guztiak geratzen dira webgunea eman ezinik. Eta hori da arazo nagusia. Zu goratzen duzu jolasteko joko hori deitzen zela ontziak ondoratzea? Bai. Gaztelera esuntir la flota. Bai. Agian pixka bat joko hori jolasten ari dira. 3 operadoreak ondo eta beste 2 operadoreak ura ez agertzeko tablero guztian bomba bat jartzen dute. Korrekto, horrela egiten ari dute. Gainera irudi hori nahiko ona da. Bilatzen baduzu non daude ontziak izango direla webgune piratak eta hoiek konkretuki blokeatzen badituzu ondo, baino tablero guztia blokeatzen baduzu, pues arazo. Itxasoa ez da salbatzen. Orduan, azken hilabetean, Cloudflare batez ere esan du, dela kaltetu nagusia, esan du, hau, ez dela bidezkoa, gainera, haiek bide bat daukatelako legezkoak ez diren webguneak blokeatzeko, eta bezeroiei zerbitzuak entzeko, Larigak esaten du ez dela nahikoa eta horregatik eskatu dituela olako neurriak, eta beste partetik hainbat talde, hainbat elkarte sartu dira kontu honetan. Bata izan da RootedCon, Espainian zibersegurtasuneko konbentzio bat antolatzen duen elkartea, azkenean salaketa bat egiten sententzia horren kontra, esanez sententzia horren premisa bat zela beste webguneak ez afektatzea, ez dela betetzen ari. Bartzelonako merkataritzarloko segarren epaitegiak esan du que patukulo pirulo, que ez dute horren froga ikusten ari. Orduan, sententzia dagoen bezala geratzen dela eta egiten ari diren blokeoak ondo daudela. Ni jadanik aipatu nuen pasaden programan hau komentatu genuen lehenengo aukeran. Arazoa nire ustez ez dagoela ez sententzian, ez la ligan. Agian arazoa dago Telefonika eta Digizuk esan duzun bezala, edo Movistar berdin da, erabiltzen duen teknikarekin. Hau da, zergatik ez zaie beraiei eskatu hori aldatzea? Hau da, beste operagailuak kapaz badira egiteko hori ondo, zergatik ez esan, zu Digi, zu Movistar, horrela egin. Zer da, azpiegitura arazoa? Ezin dute egin horrela? Ez da posible? Ez da azpiegitura arazoa. Osa, teknikoki berdin egin leike egia da. Orduan, zaitez, neurri hori gaizki aplikatzen ari den pertsonen kontra. Eta ez sistema guztiaren kontra. Oda, sistema demostratu da, eta hori imaginatzen dut, hori izan da, epaitegi honek egin duen ondorioa, eta esan duen, sistema hori funtzionatzen ari da. Zuen arazoa ez da sistemarekin, zuen arazoa da gaizki aplikatzen ari den operagailuekin, orduan, operadori hoiengan, eskatu gauzak ondo egitea eta kalte egiten badizue eskatu indemnizazioa edo nahi desun konpentsazioa edo, legez egin behar den gauza eta ez gurekin. Gu ez dugu agindu hori, eman? Gu ez dugu zan blokeatu behar duzula IP guztiak diskriminazio hori gabe? Claro, bi kontu daude hemen. Alde batetik... Ni epai honen papera hartzen dut, kasu honetan, imaginatzen dut hori izan dela ondorioa, ez dut irakurri sententzia, edo hau egin da, berdin da, resoluzioa. Bai,
eta zein izan den konklusioa edo eztabaida edo nola hartu duen erabakia epai horrek, nik imaginatzen dut, esan ez. Baina non dago hemen gakoa? Baina hemen planteatu duzun kontuan bi arazo daude. Alde batetik inorkez du berrikustenari nola, inorkez, la ligak bai, haiek berrikusten dute, baina ez da arreta jarri ez beste hiru operagailuak nola egiten duten blokeoak eta efektiboak diren edo ez. Egia esan da bideak daude horrelako blokeo hain kirurgiko egiten duzunean aukerak daude blokeo hori saltatzeko. Hori egia da, baino irten bidea adibidez webgunearen elbidea aldatuz. Baino, claro, hori efektibo izan leike webgune horrekin edo edozin webgunekin. Alde batetik hori, bestetik niretzat kontua da, edo sententzia da, uste dut baietz. Kontua da, epaiak esaten duela, ez dela ikusten kalterik egin dela beste edonorri. Hori da nire zera, ez que ez da zalantza, da esatea, hau ez dela egia. Hau da sententziarekin zuzenean ez. Baina eske ni esan nahi dudana da sententziak esaten du beren aginduan ez dagoela Cloudflare blokeatzea. Eta egia da. Ja. Hau da, sententziak zuzenean ez dio Cloudflareri inungo kalterik egiten. Arazoa dago ez sententzia horretan. Sententzia aldatzen baduzu, ez duzu ezer aldatzen. Baina orduan, bigarren sententzia honetan edo bigarren idatzi honetan esan dezakezu sententzia bera ondo dagoela, baina eskatu aldiozu operagailuei ziurtatzea ez dela beste webgune batzuk kaltetzen. Eta hori ere baina hori ez dut egin. Claro, hori ere epaiak ez dute... Dakigunez, ni ezin dute esan... Hori ere epaiak ez duen ez egin, orduan, eskaera izan da, hirugarren parteko webgunera kaltetzen ari dela, epaiak esaten badu, hori ez dela egia, ez dela demostratu, orduan... Agian hori ez dela bidezkoa. Ez dela bidezkoa, ez dela hartu behar duzun bidea. Esaten du epaiek, ez dela demostratu kalte hori gertatzen ari denik. Sententziaren gan. Nola sententziaren gan? Sententziarekin, hau da, ez dela demostratu sententzia dela erruduna. Ja, baina kalte hori gertatzen ari da. Bai, baina... Eta salaketa, Cloudflaren eta Rubicoren salaketa izan da kalte hori gertatzen ari da. Baina hori ez da nahikoa. Hori ez da nahikoa. Zu eskatzen baduzu sententzia bat kentzea edo indarrez kanpo ustea, demostratu behar duzu nola dagoela konexio bat sententziarekin eta zure kaltearekin. Eta konexio izan behar da zuzenea, ez baina gero aplikatzerakoa, eta orduan arazoa ez dago sententzian, ez dago idatzian, ez dago paper batean. Arazoa dago aplikazio tekniko batean. Eta demostratu da sententzia hori kasu batzutan ondo egin dutela eta beste batzutan kalte egin dutela. Orduan, arazoa ez dago sententzian, gero beste variable bat jartzen dugu sententziaren oste dela sententziaren aplikazioan, baina sententziaren hor ez dago epaitegiak esaten dio telefonikari edo digiri edo nahi desunari nola egin, esan behar du sententzia konkretuki teknikoki nola egin blokeoa. Orduan beste egoera larriagoan jartzen gara, ez dago kontrolik, inork ez du kontrolatzen nola aplikatzen den sententzia hori teknikoki. Bai. Nork? Epaitegiak, baina agian ez epaitegi horrek eta ez akzio horrekin. Hau da, pentsa esazu, hori edozein arlotan gertatu daitezke, baina epaitegiak daude, penalak, zibilak, lan arlokoak, administraziokoak, epaitegiak orokorrean. Orduan, zu problema badaukazu, lehenik eta behin, eta zu, eta biok, dakigu, demandatu behar duzu al responsable,
eta ez beste pertsona bati, a que pasaba por ahí, hau da, demanda jarri arduradunei, eta eskatu behar duzuna erlazio daukana. Orduan, zu kasu honetan eskatu duzuna ez da bidezkoa, eta ez dizute emango ez duzuna eskatu. Orduan, deabroaren abokatua egingo dut, bale? Baina hau ez dut ikusi a fondo, orduan ez dut jakingo, baina egin duten gauza bakarra da eskatzea, sententzia, indarri gabe, gelditzea, agian hori ez da bidezkoa. Eta hori da epai honek esan duena. Hau da, nik ez dut sententzia hemen kenduko, sententzia bere arrazoiak dauka, eta sententzia bete duten operagailu batzuk ez dute kalterik egin. Orduan, arazoa ez dago sententzian. Agian, zeuren arazoa dago Telefonica Movistarrekin, Digirekin, operagailu hoiekin, sententzia hori betetzerakoan kalteak egiten ari direlako. Orduan, eskatu hoiei indemnizazioak gaizki egiteagatik, eta ziurrenik indemnizazioak ordaindu behar badute, urrengo egunean aldatuko dute sistema. Edo agian bakarrik nire iritzia da. Egia esan da, sententzia hauek, azkenean, olako... Sententziak ez di esaten nola egin. Baina zu badakizu baita, sententziaren aplikazioan dagoela hor kontrol bat, egon behar da kontrol. Hau da, sententzia batean eskatzen bada, parte batetik bestera diru kantitate bat ematea, ez da zuzenean diru kantitate hori ematea, epaitegira ematen da, eta gero epaitegiak kudeatzen du ez da beharrezkoa, zuzenean ordaindu dezakezu. Baina esan nahi dizut, kontrol bat dago, nahi baduzu egunean kontrol izatea hori ordaindu dela, eta ez bazara beste alderritaz fidatzen, bai, egin dezakezu, epaitegikoa kontu batean hor jarri, orduan ikusten da ordaindu duzula, eta ematen diote. Bale, oso ondo. Baina hori, ja, ez dauka ezer ikustea sententziarekin, sententziak bakarrik agindu bat ematen du. Gero ja, nola betetzen den agindua beste kasu bat da. Egia da ere, arazoak... Eta sententzien aplikazioa beste prozesu desberdin da. Egia da kasu honetan ere, dokumentuak, hau da, sententzia hau topatzea eta baita ere blokeak ahalbidetzen dituen sententzia topatzea nahiko zaila izaten da. Uste dut inork ez duelako argitaratu nahi dokumentu osoa, ez dut oso argi zergatik, baina ez dute dokumentu osoa erakutsi nahi. Epai zibilak ez dira, sententziak ez dira publikoak, ez da penal arloan gertatzen den. Zigor arloan bai publikoak direla sententziak errazagoa da aukitzea eta partekatzea. Parte batek argitaratu dezake sententzia hori. Bai, baina ez badut egiten. Beste partearen datuak estaliz edo kendu. Bai, baina bueno, hori... Ez larigak ez Cloudflare ez dute... Zorionez edo zoritxarrez, gehienetan niretzako zoritxarrez, sententziei buruz hitz egiten dituzten berriak eta titularrak azkenean ez dute sententziari esteka bat jartzen. Egin beharko genuke. Hasi orokorrean, komunikabideek egin beharko lukete sententzia edo fallo edo dokumentu bati buruz orokorrean hitz egiten denean dokumentu argitaratzea. Ez bada idei polit bat, baina bueno. Oso pribatua, baina bueno. Dena den, arazoa, kontua da arazo berdinan gaudela. Hau da, bi operagailu hauek... arazoa jarraituko du bi operagailu hauek bere sistema aldatu arte. Bai edo bai? Edo konponbidea aterako da magikoki. Konponbidea ez da magikoki aterako, baina egia da hauek bien bat dela Telefonica baita ere izan da parte salaketak egiterakoan. Hau da, futbol pirataren kontrako salaketak egiterakoan blokeo hauek lortzeko bi entitate salatu dute.
La Liga eta Telefónica Servicios Audiovisuales. Orduan, gatazka honetan ez dira parte neutrala, esango genuke, ez? Ez. Eta beste partetik baita ere, Tebas, konkretuke Javier Tebas, La Ligako presidenteak egin dituen elkarrizketetan, baita ere jakin dugu nola egiten ari diren blokeoiek, La Liga kontrolatzen ditu operagailu guztietan nola egiten ari diren blokeoiek, eta jasotzen dituzten kexetan, dagoela hor email bat dela Incidencias Cloudflare ez dakizer, baita ere begiratzen dutela ze webgune kaltetu dituzten, futbol pirata ez dauzkatenak, eta haien artean Tebasek esan du en su boca chanclada máxima, ikusten dutenean webgune hori ez daukala bisita askorik, ez dutela ezer egiten. Osea, kasu konkretu bat jarri zuten kristaleria baten webgune bat blokeatu genula, baino bakarrik 100 bisita zeukan hilabetero. No la pela. Horrelako ez da testuala, baina horrelako zerbait izan zen bere mesua. Orduan, claro, Zorionez hau esango dut bere iritzia ez dauka ondorio judizialak ez legalak ez. Hori egia da, baina horrek erakusten du horrelako blokeo indiskriminatuak egitea ez dela akats bat, ez dela operagailuak konfunditzen ari direla eta telefonika konfunditzen ari dara, eta La Ligak ere horrelako blokeo atxolon sustatzen du. Haiek kontrolatzen ari dutelako ze kaltetu dauden, eta erabakitzen ari dutelako telefonikarekin bat, erabakitzen ari dutelako. Onartu edo gutxienez ez dute zentsuratzen edo ez estatzen gehiegi, bale, beraiek bere interesa jarraitzen dute eta ez dute zerbaitik baina horrelako erabakiak hartzen ez dakit, nire iritzia da haien eskubidea zaratago erabakitzen ari dutela. Bueno, bai, baina hori ez dauka zer ikusirik. Berriro ere jartzen naiz, arduradun legal ez die bihurtzen. Bere popularitatea jeisten du. Baina, agian La Liga gaur egungo esgae da, agian. Baina hori beste gauza bat da, bere popularitatea gehiago edo gutxiago... Niri hori berdin zait. Ondorio legalak ez dauzka. Beraiek ez badira, eta historioa dagoen neurrian, ni gutxien ez ulertzen dudana, beraiek ez direla arduradunak. Beraiek eskubide bat eskatu dute, eman diete sistema bat, sistema hori onartuta dago, eta beste operagailuak edo beste pertsona batek kalteak egiten ari badira, beste pertsona horiek izango dira kaltea konpondu beharko dutena. Abuso bat egiten ari dute. Ez da abuso bat. Osea, sententzia batean jartzen bada blokeoak posible direla eta egin aldirela beste webgun... Baina ez sententziak ez du hori esaten. Bai, sententzian esaten dena da blokeoak egin behar direla beste batzuk kaltetu gabe. Horregatik epaiak esan du ez duela ikusten beste batzuk kaltetzen direla. Osea, hori da honen sustapen... sententziak dirudienez esaten du hori, zeren zuk esan duzu ez duzu aurkitu. Nik ez dut uste hori esaten duena. Prentzean argitarako den arabera... Berriro ere nola etortzen zaigu informazioa. Horregatik nahiagoko nuke izatea hemen bertan. Ni baita. Ni nahiago nuke... Imaginatu zazu sententziak ez duela hori esaten, eta hori bakarrik ondorio legalak ateratzen dituzten pertsonak aipatzen dutela, eta noski baita ere bere arrazoia daukat esaterakoan hori egitea ez du iola kalterik eman behar hirugarren pertsonei ez dutenak zerikusirik pirateriarekin, baina sententziak onartzen dio La Ligari eskubide bat, kasu honetan bere jabetza intelektuala babesa kudeatzeko eskubide bat, beraiek eskubide hori hartu eta amaten dute praktikara, eta beraiek ez diote esaten. Eta berriro ere, jartzen gara, lupa jarri behar dugu gatazka arazo konkretu batean.
Eta arazoa ez dauka epaitegiak, ez dauka La Ligak, ez dauka Orange, MásMóvil, eta zein zen, Vodafone, bestea. Zergatik ez ditugu aipatu enpresa horiek? Zergatik ez ditugu demandatu? Zergatik ez dugu baita ere Vodafone eta Orange? Enpresaiek blokeoak egiterakoan bakarrik blokeatzen dituzterako pirateria dozkaten. Orduan posible da, orduan sententzia ez dago gaizki. Posible bada gauzak ondo egitea. Hau da, nork erabaki du sistema hori erabiltzea beste sistema on batekin egiteko aukera badaukaz. Baino epaitegietara... Norkatu du erabaki hori? Baino epaitegietara basoaz esan ez begira, hau agaizki aplikatzen ari da, eta epaitegi batek esaten badu ezetz? Ez que... Claro, baina eske agian hau ez da hau ez da lehiatia, hau fiskal burokratiko entzuten da, baina eske horrela funtzionatzen da. Hau ez da lehiatia eta hau ez da zurin primakia hori esateko. Beste reflexio bat horren hildoan ordun. Cloudflare tamaina handiko enpresa izan da errekurtsoa jarri du konkrituki Bartzenonako merkataritzarloko segarren epaitegian. Dela sententzia, aurreko sententzia egin duena. Uste dugu benetan konfundituta egon leik Cloudflare, baino niri kostatzen zait horrelako tamainako enpresa, horrelako abokatuak izango dituztenak konfundituta egotea. Izan leike, baina eske agian ez dago beste lehiatiria bat. Hau eskatzeko. Ez nago ados. Hau da, ni ez naiz enpresa handi baten abokatua, eta hau hitz egin beharko genuke berriro ere arazoa ziurrenik dago. Ez daukagula dokumentuak, ez daukagu informazio nahiko hau esateko. Zergatik ez dute frogatu Movistar eta Digiren kontra jutea por daños y perjuicios, hau da, eskatzea indemnizazio bat por lo civil, por daños y perjuicios. Zergatik, batez ere Digik eta Movistarrek ere, baino Digik esaten duelako bai bere bezeroi, bai webunen jabei, haiek jarraitzen ari dutela La Ligak esaten ari duena. Baina La Ligak ez duelako sistema hori eskatzen. Eta eskatzen badu demostratzea. Demostratu, eskatzen diote horrela egitea, zeren orduan Vodafone, Orange eta MásMóvil esango diozu, eske hauek egiten dute horrela, eta zuk egiten duzu horrela. Orduan, ziur zaude eskatzen dizutela horrela egitea. Claro, batek esaten badu bestearen movida dela, eta besteak esaten badu aurrekoaren movida dela, epaitegi bat ez da sartu honetan begiratzera. Baina sar dezake, hau da, jarri ezazu. Berriro ere, hau hitz hutsak izan daitezke, agian demanda hori jarrita dago, eta ikusita nola doa gure justizia sistema orokorra Espainian, hor dago ostuta itxaroten, agian erabaki dute bide honetatik sartzea azkarragoa izan daitekelako, eta hor dago esplikazioa, eta beste partetik jarri dute demanda hori, eta demanda hori lotan dago itxaroten beste epaitegi bat hartzeko, ikusteko, kudeatzeko, eta agian 4 urte geroago positibo izanez izango dute ja sententzen darrean ez dagoen ja esaten dugu, bai, kaltetutak zeuden, baina ja ez denez aplikatzen por culo. Hau da, izan nahi dutena da neurri gaztelera esaten bezala kautelarra. Hau da, orain bertan momentu honetan hartuko duguna kalte gehiago ez agertzeko, eta ez, ja, hainbeste kalte egonda eta hainbeste urte pasata, nortzuk izan ziren kaltetuak, tori zude diru, atagur. Ja. Hartu beharko dute bide hori, ni beraien baita ere lekuan jartzen banaiz, imaginatzen dut, gutxienez saiakera egin behar dutela sententziarekin. Saiakera egitea, agian ez zeukan guzti zentzurik, baina zer egin dezakezu, bestela. Daukagun denboraekin gai hau bukatuko dugu. Egia da, beste ikuspuntuak ikusta interesgarri dela, baino dena den gatazkan jarraitzen dugu azken finean kontsumitzailearen eskubideak eta gainera interneten informazioa, edozein motatako informazioa egonda
esan genezake, me voy a pegar un triplazo, baina esan genezake pertsonen informazio eskubidea urratzen ari dela, izan leike. Kasu hau eta kontu honi buruz hitz egiten jarraituko dugu, nahiko larri eta nahiko serio delako. Beste kontuetan, Borja, horrela oso azkar, Nintendo Switch 2, pasaden astean komentatu genuna, ikusi duzu ze aurkeztu duten, zein da zure iritzia, kontaidazu. Nire iritzia, momentuz Nintendo Switcharekin oso posik nago eskerrik asko. Hau da, zertarako erosi urrengo belaunaldia, ni normalean ez naiz urrengo belaunaldiak oso azkar erosten ditudanak. Hau da, betidanik izan nintzen PlayStationeko jokalaria eta PC-a, noski. Eta bata eta bia erosi nituen jadanik bat edo bi urte edo 3 merkatuan zendenean. PlayStation 3 ez nuen erosi eta 4 erosi nuenean uste ja zegoela 3 edo 4 urte baita ere merkatuan eta 5 ez dut erosi. Switcharen kasuan erosi nuen orain dela 2 urte behitu, eta agian Switch 2 ez dakit erosiko dudan eta erosi... Eta noiz. Noiz. Eta erostekotan, a ber. Switcha funtzionatzen badu, eta niretzako funtzionatzen duen, baina eske ni oso kasual naiz momentu hortan, hau da oso gutxi jolasten dut, aldu dana, eta nire alabaia jolasteko momentuan dagoenean, ez dakit hori noiz izango den. Uste dut, urte honetan izango da bere lehen urtea Euskalera juteko postu batekin. Postu batekin? Uste dut, nola ateratzen den esperimentua. Bueno, a ver... Baina, behitu 3 urteak, 3 urtekin zer egin dezakezu Euskal Enkonterren. Postu batekin, 3 urtekin... Bai. Hau da, esperimentua, ez dute zer espero. En fin, garestiegia dela pentsatzen duzu, Switch 2. Bai, baina, a ber, normala da, azkenean, prezio uste dut 500 euro, eurotan badakizu dolar, hori guztia, baina, uste dut Espainiako edo Europako prezio hartuta, ez? 400 pico 500 euro arloan hartuta, eske ja diru horrekin kompetentzia asko daukazu, ja danik gogoratzen dute gaizka hemen egon zenean esaten, edo zu baita ere, Rogue One edo Steam Deck edo horrelako kontsolak baita ere irmo horretan zeuden eta aukeratzeko ni momentu hontan 500 euro gastatzeko sorian banago, ez da izango beste Switch batean. Izango da, gaizkak egin duen bezala, Steam Deck batean. Gutxienez frogatzeko desberdintasuna, baina eske ni agian ez daukat, zu daukasun, barkatu, dependentzia Nintendoren jokoan batez ere Super Mario. A ber, egia da jokatzen dudan bakarra ia hori dela, baina nire joko denbora izan da azken 3-4 hilabetetan. Nire alabak esaten den bezala, el Mario Kart. El Mario Kart. Bai, el Mario Kart. Baina, eske, jokatzen dut oso gutxi. Orduan, jokatzerakoan nahi ditudan jokuak ez dira así super profundo de tiros eta hala ere, gustatzen zait Mario Kart berriaren kontzeptua. Hau da, mundu irekia eta hori guztia, gauza desberdin bat da, gutxienez. Hau da, ez da berria beste grafikoekin. Hau da, gauza berdina barkatu beste grafikoekin. Hori gutxienez, gauza berri bat sartzen dizu, interesgarria frogatzeko. Ez dakit, bitu Euskal Enkonterra aipatzerakoan, ez dakit datak hartuta uste dut ez dute aukera izango Euskal Enkonterra bat izango, ez? Ideiarik ez, principios ekainaren ustaian ateratzen da eta erreserbarekin ekainaren 5ean ateratzen da, erreserbak ireki dira jada Nintendoren webgunean, baino suposatzen dugu ekainaren 5ean edo zindenda batera joan da hor egongo dela erosteko. Orduan izango dugu Euskal Enkonterrean frogatzeko aukera? Hori ja, depende... Zuerosiko duzu? Ni momentu honetan ez. Ikusiko dugu ja urrengo urteetan baina... Joku bat izatea bakarrik, hau da, kasu honetan Mario Kart, zeren bestelakoa zer nahi duzu, Zelda berria, grafiko berriekin, ez da inbesterako. Ja.
Bueno, hori Nintendo Switch Varen arloan, azken finean, bueno, kontsola bera eta hardware arloan iritxo orokorra izan da, nahiko ondo dauela hardware arloan, baino garestia. Bai. Eta guztia komentatuta uste dut, ja programa bukatzeko berri askarrak hartu al ditugula. Berri askarrak, sarean zehar. Eta berri askarrak hasteko komentatu dezakegu Frantziak ikastetxeetan smartphoneak erabiltzeko debekua indartu duela. Bai, izango da irailetik aurrera, bigarren hezkuntzako ikastetxeetan smartphoneak erabiltzeko debekua indartuko duen momentua eta 11 eta 15 urte bitarteko ikaslei eskatuko die beren gailuak leihatiletan edo poltsa zigilatuetan gordetzeko eskola egunaren hasieran. Neurrien helburua da, zein izango da, ikasleek ez erabiltzea edo zein unetan beren telefonoak eskola esparruaren barruan eta gailuak egunaren amaieran bakarrik jasotzea. Zenbat mezu izango dituzte beren telefonoan berriro ere gailu hartzerakoan. Bueno, beren kideenak ez, WhatsApp taldeak, pum, puskatuko dira guztiak. Claro, azken finean atzeragoa, ez? Jarri genien portatil bat gero iPad bat eskoletan, eta arain esaten... Eskola 3.0, 4.0, 5.0, bagero 0 bueltatzen gara. 0.0. Nerabei buruz hitz egiten jarraituz, Instagramek ez die utziko nerabei streaminga zuzenean egitea. Bai, metak nerabe kontuak Facebookera eta Messengerera zabalduko dituela iragarri du hasieran Instagramen implementatu ondoren 16 urtetik berako erabiltzaientzat diseinatuko kontu horiek babes aurreratuak dituzte, ala nola kontaktuak mugatzea, eduki sentikorra iragaztea. Murrizketa berrien artean, gurasoen baimenik gabe zuzeneko emanaldiak egiteko debekoa eta zuzeneko mezuetan irudi susmagarrien lausotze automatikoa desaktibatzeko onespenaren beharra daude. En fin, streaminga... Gero nola ikusiko dute nerabeak beraiek esaten duten urteak egia dela edo ez? Kontuak, aldatu zure adina eta ja ez daukazu. Borja, Tinder egin duen bezala. Aste honetan jarri dutela identifikazioa bankuak bezala, DNI eta bideo selfie bat. Bai. Egiten hori izango da bidea. Eta Microsoft 50 urte bete ditu. Bai, izan zen Bill Gates eta Paul Allen sortu zuten 1975 bai? Eta konpainia funtseskoa izan zen informatika pertsonala edatzeko MS-DOSekin eta ondoren Windowsekin. Windowsen bertsioak erabiltzailearen esperientzia irauli zuen 1985 eta markaetan zean bere eskaintza diversifikatu du, Xbox kontsolarekin adibidez, Skype gaur egun ja Teams, eta Surface gailuen erosketa bezalako produktuekin, gaur egun, bere lidergoa indartzen du, adimen artifizialaren baita ere aldeko apustua eginez, momentu horretan bere sistema operatibo Windows 11 guztiok gorratu duguna. Bai. Guztiok gorratu duguna, bai. Baita ere Microsoft 365 Copilot, baita ere 3.2 lenguaia eredu berrietan integratuta, eraldaketa digitalarekin duen konpromisua berretziz. Zorionak zatea. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Naino sarean zehar 385 hau, este santuan egin duguna berri gutxiekin, baino eztabaida beti badaukagu, hemen hitz egiteko eta improvisatzeko ahalmena badaukagu, hori egia da. Borja, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta espero dugu bi aste barru berriz zurekin komentatzea berri teknologikoak. Eskerrik asko inigo eta entzule guztioi oporrak ondo pasa eta hurrengo programan arte. Eskerrik asko baita Mikel Carmonari berri
berrikuspen teknikoan dagoena, eta irratietan dauden ekoizpen eta teknikari taldei aste santuan ere programa honen emisioa posible egiten dituztenak. Gure hurrengo programa 2 asteetan izango da, eta bitartean sare sozialetan, batez ere mastodon.eusen gaude, egia esan da, eta gure webgunean aurreko programak ikusteko, baita YouTubeen ere esandakoa. Eskerrik asko entzuteagatik, eta hurrengo arte, aio!